Arrasaten asteburuan zuhaitz eguna ospatu daue eta goizian goizetik hemen Zeberaltube plazan ikusten duzue zuhaitz azoka martxan dauela. Hainbat zitriko ekarri dituzte, bestiak beste aurtengo zuhaitz azoka honetara eta gero familia eta umien txanda izango da, izan behorreik zuhaitzak landaketako aukeria eukiko daue. Hauxe da jaso duguna. Bueno, Joseba, kontaidazu, gaurkoan ona Arrasatera etorri zarai, zer moduz doia zuhaitz azoka hau? Ondo, oso ondo. De momento ondo, hasi zera ona. Bai. Ze ekarri dozu aurtengoan? Denetik apur bat. Denetik hartzera, baina denetik apur bat. Bai. Adibidez? Zagarrondu eta, bueno, gero naranja, limoi, zitrikuek, eta, en fin, denetik apur bat. Eta zer keukiten da hau arrakasta geixen edo zer eskatzera torten da jentia geixen bat? Denetik zagarra erostun da asko. Zagarra. Bai, frutarrula, bai. Aha. Bai. Eta ja aurretik erreserbak eta ekarten dituzuen ja, hemen apurtxo bat ikusten joaten zaizela... Bueno, reserva apurratu bait, gero sobre la marcha, hemen. Bai. Importantiak izaten dira gaurko mouko zuhaitz azokak errixetan ikia? Bai, oso importantik. Oinatik etorri zai gaurkoan Arrasatera, zuhaitz azokara, ezta? Kontaidazu? Bueno, urtero torten ga ona, daku hor terrenotxo batzuk eta hoxen, ariti osteixo urtero eta gaur aiz batzuk, kibi batzuk eta beste mandarinoa bai, eta bueno, egozit hori sartzea goiaz. Ja, gainera aurretik enkargautazeko hain zebia zebein, ezta? Bai, enkargautu xau, eta, bueno, oin hartu, eta goiza entretenimenutako oin. Oin edarrak sartzera? Bai, oin sartuko, eta hau ditzen dian, da, hoxen. Ustote, bezero finko horreitako ezaia, ezta? Beti honi erosten zatzuela, aurretik be badakotzu, ezta? Bai, hoia 7 urte hola hilaran, faltak, oime aiz batzuk falta duzen, da aiz hartu, eta, bueno, ondo, olexen. Aprotzen juzu orduan eolako zuhaitze azokak? Bai. Da urru urte home failo motzuk ongo dira, eta etorriko da, ondo bada. Joseba, gaurkoan hemen Euskal Herriko hasien sare elkartetik etorri zarai, ze moduz doia goiza? Ondo, hasi gara ja lehenengo orduan hemen arribarik, orduan ondo, bai. Bai, gustora, momentuz oso gustora. Hemen Patxi, zeu Elgoibartik etorri zara, zer hartu duzu hemen postu hontatik? Gaztainak hartu ditut. Bai. Urtero hartzen duzun horreitako izate zara? Ez. Gaztaina batzuek sartuta ditut Galiziakuak eta Extremadurakuak baita aurten amenguak. Bai. Eta zeuk esan xatzuna da, ongarri, organikoekin, azikia... Bai, gure kasuan zagar ondoak, madari ondoak eta okaran ondoak sigillo ekologika daukate, gaztain ondoren kasuan ez, Arabako mendialdean ekosutako frutarbola dira gaztain ondoak, baina manejua ekologikoa da. Ongarri ekologikoa, animali satxa edo zimarrarekin. Eta zeu mobilizala holako zuhaitz egunetara eta guztak izatzu... Bai, ni dani biltzen naiz gutxura, bera. Bai, beti azaltzen naiz eta zehose erosi bai. Garrantzitsuak dira gaurko moduko egunak, ez dakit hemen herritarrak ze galdetzen dotzuen geixen, ze jakitea gure izaten daue, zerren bila etorten dira ona? Bertoko varietateak, gure elkartean bakarrik bertoko varietateak berreskuratzen ditugu eta zabaltzen ditugu, orduan bertoko basaritarren varietateak edo hasiak eta gazu honetan frutarbolak. Gaur adibidez, aipatu digute Arrasateko edo gazu honetan zen eskoriat, aretxabaletako errezila. Oso ezberdina da. Ez da berde marroia da horia. Holako bitxikeixak ikasteko aukeria da gaurko egunean orduan. Asko ikasten dugu hemen. La
zuhaitz azokan egon ostian, zuhaitz landaketara etorri gara, eta nora ona, Etxezarreta parkera. Peio Garai, hemen ona etorri dianean familixak, umiak, gaztiak, azalpen batzuk emun dituzu, eta horra saldu duzu, Etxezarreta parkian gauzela. Zehazki ezaugarri ditu gune honek? Bai, behitu, hori dela urte batzuk, Arraseteko erosi zuen lursail hau, jabe partikular batena zen, eta gutxi gora bera, 80 hektareako lursaila da. Orduan zegoena ziren pinuak, batez be 60 hektareatan, eta gero jabeak pinua bota zituen, eta gero pinua bota ostian, geuritzi euskun lursaila, guk kudeatzeko. Eta ezaugarria, hemen inguru hau da aritzearen eremua esaten zaiona, eta hemen batez be, berez, landare di autoktono izango liratekena izango ziren batez be, aritzak. Baina aritza batera bakarrik ez datortzen, orduan aritzarekin batera, ez da biltze zer inventatzen, inguruan dagoena imitatzen, ekarri ditugu alako landarak, ekarri ditugu aldatzeko lizarrak, urkixak, hainbat aritza baita ere, basopeko beste espezie batzuk, elorrixak, gurbitza, aputxat nahazian aritzari lagunduko dutzien beste hainbat landare. Bianiztasuna da helburu edo topa behar duguna, eta orduan espezie bakar batek, baino hoba da hainbat espezie ekartzea. Guztira, 200 bat inguru ekarri dituzue? Bai, ematen daul kopurua biztosoa dala 200, baina ez gara liluratu behar kopuruarekin. Segatik, naturan ikusten baduzu dozen basopean, baina eundakaz, arbola txiki dauz, bere aukeraren bila. Orduan hemen ere, egia da, lehen ez dut esan, lur, justo gauden lur honen ezaugarriak ez dira honera. Hau izen zen relleno bat, autopistako tunela egin zanean hango lurrak eta ekarri zion egona, eta orduan, gure asmoa da hemen, sotxoa lortzea, jakinda ez dela munduko lurrik honera. Horregatik gabitz, landar asko landatzen, haietako asko, igertuko dira, ez daue aurrera egingo, baina seguro nau asko eta asko aurrera egingo dauela. Igez landatu genituenetatik, asko eta asko bizire deuselako besteak beste, bai. Eta gaurkoan, parte hartziari buruz, esango zeke, Peio, uste dut da pikulagun apuntau diala, ez da? Bai, harrituta, urtero mantentzen dugu parte hartzaien edo, landaketa harriko jasaten dut zau, eta beti dago jendea. Aurten, gutxi gora bera, 120 lagunek izena eman abien, eta uste batzuk baino gehiago etorri direla, bai, posik, badirudi, badauga tendentzia bat, joera bat, holako aire librean egiten diren aktibideak egiten, eta horrek animatu gaitxu be bai, erreka garbiketakuna dala, edo beste auzolan batzuk egiteko orduan be bai, jakinda jendea partatzen da, bai. Mundu berri bat eskuetan, etorkizuna denon artean, zintzotasunean, guztiko gara, elkarren ondoan. Mundu berri bat eskuetan, etorkizuna denon artean, zintzotasunean, guztiko gara, elkarren ondoan. Zer importantzia dako gaurko moduko egunak? Bertako basuen alde, gure ekosistema zaintzian alde, ustot, sensibilizazio ekintza bada, baina baita be ikusten da herrixak erantzuten dauela. Azkenengo urtietan jende pila bat etortzen da jendeak interesa dauko, orduan olako proiektuak importantia die. Eta hemen Etxezarretan nintzana oso politxe izan da, eta hemen basua berez dator oso ondo, gure landaketekin be bai. Baina, ontxe espero dugu, eta hori eskatzen dutza udaletxe, jarraitzeko proiektu hauek bultzatzen, hemen Etxezarretan indan bezala, beste mendi batzukin. Murun, edo kurtze txikin, edo udala inguruan edo, jarraitzeko lako proiektuak gauzatzen. Importantia gaurko moduko egunak aurrera eruatia? Bai, importantea. Aparte, gu norbanako moduan natura inaldutzagun ekarpena gaitxik, eta nik uste dut oso importantia dela, datozen belaunaldizei begira, apur bat sensibilizazioa eta apur bat olako ekintzen garrantzia protxo bat transmitirutia, uste dut importantia dela. Hemen gauz, Ibaikin eta Anerrekin, kontaidazu zelan indituzu gaur momentuz? Ondo, dani lehen goldia hau bitxen, Ibaiena zemagarrena da? Hirugarrena, egon nintzen aurrek urtean, nire nahi eta bi lagunekin, eta gortian gonbidatu dut Aner eta gabiz jaen gau bat, eta hau da bigarrena. Eta hori, gabiz
saiatzen aberitzen gauen lauero. Zuaitz egunera umiak eta familiak bakarrik ez, gaztiak be animaudi aurtengoan, 15-16 urte inguru ikuzu zuek, ezta? Bai, 15 inguru. Zeuek aurrez beste urte baten betorkia zauzai? Ez, gure lehenengo alditza da laurona, eta, bueno, gustora. Esperientzia berri bat azkenean guai dau, naturan egon, no seke, gura alditza izan da porratezo, baina banda. Eta zelatan animau zarai? Institutuan esan zuzkuen hau plana zauela eta gure egin una punta, eta gu lagun artian esan ginen, larun bagoiz baten plan bat itxeko, ondo, eta onetorri da.